Herri txiki, infernu handi! Zeanuri, Bizkaia. Itxasu aukera ustet. Hombre, Hostia, aspaldiko, Pabi. makina bat urte hemen egon zintzile zu. Pabi ze izena da. Pabi, lehenagoko eskolako kontu. Motel. Pabi, eta segitzezu zeakin, pañeluakin, zapilakin. Hori da Euskaldunen belue. Karo, higiak ez gauzteko egurrea. Baina lehen hori asko hieltzeruak, bainelak, eta bainelak etxe zeuen hartu, eta gero bangolinok eta lapak eta pañeluen ekarri. Ke asko, eta gero buruan jarri, berri? Hobe, garbitxu eta gero, neska. Joder, danez abiarra. Bai, txokia. Hau da, pegoito mudu. Beti, ez da, pixka? Bai. Zure esentzia bezala hortxe da. Dutxarare bere horrekin. Bitxarten hori begarbitu. Ni bejarrikot. Nik ez da txakien, eta legunean esan duzti aterustila kanta bat. A ber, deus sentitzen alipa, a ber. Goizutarra itxia da bino. Bai, aiama. Destifratu barra. Zer bileta bat lau morapillo do. Zerbileta bat lau korapillo? Sune. Ostein nongo. Bai, zeak, xunek honek, bai, Zune, nik ez dute zeuten. San dizut? Servilleta bat lau korapillo. Enborretan dago, bizitza. Aizkorak ezain zorrotz, gabiltza. Bat, korapillo. Zerbileta bat lau korapillo. A todo esto, zenbat urte dazkazuzuk? A ber, zenbat ustezu? 75. Bai. 80 piko arras. Nik 75. 75? Bai. Ostia, eta gu 80 piko esaten. Ostia, kriston ondo dago, Egu gehiago mande jau, así que hain ondo ez dakit dago. Ez, a ber. Hortxe, Pabiren teknika eta sekretuak ezagutuko ditugu, 75 urtekin segako txapelun izateko. 75 urtekin txapeldun ez da izango? Ez datu, Lehen izendako izango da, ez? Izendakoa. Boa gauzuz, Pabi. Hoi da, segapuskak. Guapo, onberdurekin. Bai, horrekin gimnasio ez tezu, Pabi, tementxe ze larretan hiltzen zea, entrenatzen? Larretan. No, hola ez hartu bar. Bestaldera hartzak, hankan moztu hartxikta. Eski, zein eri okurritzen zi, horreri uste. Sea! Larretan ez gixo. Larretan ez? Hemen txit, entrenotan dut. Lurria! Belarri gabe, hortxe. Txispaketeaten, nola. Hona, para hau. Bai, Dale ze horre hartzeko lan. bai, rapa. Ikusi. Ja horren lehenko gestuen bizkerra, tudelan da segie zerainen. Bo, teknikoi probatu behar dut, erakutsiko iesu, Pabi. bai. Hementxe jarrita. Teknika pagadingo, no? Teknika pagadi, ikusiko, Zikan, zehalarien estilo apurretak Hombre, biteko. noski, hau jarriko ez, venga, uixa. Pañalua jarri, klaro. Venga. Zapilla, jo horrekin jo bazkaita junda. Zikin du nahi? Garbitu. Ukik ez da mukiken du. Bai. Imaginatzen zea, Flemina. Makurtu berria. Zaka. Hola. Hor falloi beste dengo. Hor lizuan, hernia dizkal. Hernia dizkal incoming. lumbarra. Hostia, nei! Oio, bera, pai, venga, aurrea. Makurtu egiten da bintzet, Pausuan. Hola. Hori, pagadi. Emun horrei, motel. Vale. Oso ondo. Ai, ze zikina. Niko egiten, mendin. Oi? Bai. Superrondo ateatu zait. Sartu zu. Hau, adarra. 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 Ni beba, ekotalako, zoz. Adarra jotzeko makinean preparatuta bai, ba? Beti nahi izan ditu olako movida, olako gauzak jo. Porque izan teknika, era. Tia, nei! Tu, kizto nahi zeite aliatzen eskutan? Vale, Ba, itoko, gaiz, motel. Hartzakarnasa gizona, hartzakarnasa. A ver, oain viajoko bierko. Epatxo! Ikasten abeli. Zer ez da putzu behar? Ez. Kiston saia, ala, olako movida jotzia. Hola. Es que... Bakizu hori zezenan... Zea dala, no? Hombre, adarra bai. Vale. Ni ointxe kontura naiz. Osea, rollo ointxe identifikatu dut.
Zare lengo gauz esategu amitu adarra. Ja, bai, adarra, na, como adarra zerbait adarra deitzia, baina adarra da, zen adarra. Hala izatea, bai.